Egoitza Andra Mari Ikastolako Peio Urzelai lehendakariari, txalo ero bat. Egunon, guztiei. Andra Mari Ikastola ilusio handiz hartzen gure ikastolaren ideia, hasieratik. Proiektu bilakatu zuen, aldizuko udala, nien, Alkateak ongi esplikatu den bezala proiektu honek oso honek aukera onak eta gerak eskaintzen dizkugu puntu pedagogikotik ere eta baliatzeko prest dago. Oinez baso honekin unitate pedagogiko bat garatzea izango da ikasturte honetan gure erronkako bat. Asko ikasi dugu proiektu honekin, baina bi bat, bi ikasain bakarrik aipatuko ditut labur momentu. Batetik, ikasi dugu ingurumenarekiko kezka eta begirunea ez dela erantzun bat, baizik eta jarduera guztietan zertatu behar den zerbait, uste guztietan. Bestetik, erre ekimenaren almena aderian usteko gari izan du. Zeren eta proiektuaren oinarrian herri ekimena dago, ikastolen proiektuaren oinarrian dagoen bezala. Biak azkenok, Andra Mari Ikastolaren egoitza berriaren proiektua aurrera arteazteko erabili nahi ditugu. Nahi dugulako proiektu hori instartzea ingurumenarekin eta herri ekimenaren almenean oinarrian. Hala ere, zilegi eta berezkoa ditugu, erakunde publikoen ekartzen ekonomikoan ere, euskara eta euskara berak, euskara edo asoa, denok zaitu behar dugun kontaria eta zorra behar. Hala begi, mila esker euskara, ez da honetara etorikatzen guztiak.